Berriozarko semea, 59 urte ditu, Ezker Abertzalean egin du bere ibilbide politiko osoa, bere herrian zinegotzi Nafarroako parlamentuan legebiltzarkide izandakoa, 2019tik europarlamentaria da, orain Errepublikak hautagaitzaren izenean, eta Europako Ezkerraren taldean sartuta dago. Fernando Barrena, egunon eta ongi etorri. Egunon. Parlamentuan zure hitzaldiak, agerraldiak ingelesez, gaztelaniaz, nola egiten dituzu? Aurki euskaraz? Aurki euskaraz, espero dezagun, ari gara pixka batetik parlamentuko presidentearekin, aukera hori aitortu egiten zegoen, euskaraz, galegoz eta katalanez egin alizatekoa. Nik esperantza daukat aurten ikusiko dugula hori, eta gero bestetik ematen duenez Espainiako gobernua presioa egiten ari da Europarre Kontseiluan hiru hizkuntza horiek izendatuak izan daitezen Europar Batasuneko hizkuntza ofizial. Horrek beste kategoria bat emango lioke, ez bakarrik parlamentuan hitz egin alizatearena, euskarari. Hain zuzen, hori lortuko bagenu, Europar Batasunaren produkzio guzia, legegilea eta harremanak eta dana euskaraz egin izango liratekeelako, ez? Eta beraz parlamentua barne, hori benetako aurrerapen handia izango litzateke eta hortan gaudere bai. Bueno, aurrerapen handia, baina Europa atzera itxura guztien arabera, izu, eskuin muturra indartuta. Ekonomikoki Txina eta Amerikako estatu batuen artean ezinean bezala, Fernando, migrazio politika gogorrak ezarriz, Trumpen etorrera kalte besterik ez dio eginen gure kontinente zaharrari. Errealitate geopolitiko berri honetan, noraezean bezala, Europa, gainera, Ukrainako gerra ez da amaitu, sarrerako galdera, Europa une kritiko batean dago, oso kritiko batean? Esango nuke baietz, hau ez da berria, badira, esango nuke azkeneko 10 urte hauetan pixkanataka garatu egin den egoera bat dela, eta erantzuten diona nire ustez Europar eliteek Europaren etorkizunari buruz buruan daukaten idei, esango nuke nire ustez behintzat okerrari, ez? Europar elite horiek batetik Europa autonomoa izan behar zuela, estrategikoki autonomoa izan behar zuela saltzen ziguten, baino modu berean estatu batuen kanpo politikaren menpeko kanpo politika bat garatu dute, ez dute politika propio bat garatu, eta gero horrekin batera jarraitu dute ere bai, estatu batuen bizio hori, zeinaren arabera, Europarentzako ere bai, Txina eta Errusia etxai bezala kontsideratu egin behar diren joku geopolitikoan, ez? Egoera hori bazetorren, zer gertatzen da, orain administrazio amerikar berriarekin, Trumpekin hain zuzen, hori apurtu egiten da, Trumpek etxai bezala ikusten duelako, argi eta garbi esan da, joku geopolitikoan, eta beraz, eskutik askatu egin nahi du, eta beraz Trumpek mahai gainean jartzen ditu oso modu bortitzean hor dauden kontraesan guztiak, ez? Esaten dio, aizu, OTANekin jarritu nahi baduzue, pagatu behar duzue, eskotean OTANek suposatzen dituen gastu guztiak. Eta horren arte OTANek duen aurrekontutik estatu batuek 75% ordaintzen dute. Eta gainontzekoa estatu Europarrek. Orduan, Trumpen eskariei men egiteak exigituko luke presupuesto militarra izugarri egotzea, milioika da ikaragarriak, eta horrek suposatuko luke, hain zuzen, Europar Batasunaren barne politiketan dagoen gastua erabat murriztu behar izatea, besteak beste gastu soziala, zen bestela dirurik ez dago horretarako guztirako, ez? Eta, honen funtsean, azken finean dagoena, Trump egon ala ez, Europak zer izan nahi duen etorkizunean, ez? Eta hori da jokoan dagoena benetan. Alemaniako hauteskundeak duela aste bat izan ziren, ADF alderdi ultraeskuindarra, bigarren taldea, izan zen indartsu eta gorantzko bidean, gainera eskuin tradizionala CDU garaile, baina gero eta eskuinerago lerrokatuta. Uste duzu Europan zabaltzen ari den mapa politikoa antzekoa dela edo izanen dela, hau da, eskuin tradizionala gero eta eskuinerago, eta sarritan eskuin muturrarekin bateginik edo bategiteko tentazioarekin osasun ezi hori, ez da, kordoi famatu hori, non geratzen ari da?
Bueno, batzuk eta ahazten ari dira kordoi sanitario horren beharra, ez? Eta Europako Parlamentoan ikusten ari gara nola dagoeneko Alderdi Popular Europarra hasi den hainbat gauza aurrera ateratzen ultraeskuineko handauzkagun 3 taldeekin, ez dagoelako ez bat ez bi, baizik eta 3 ultraeskuineko talde, eta horiei Alderdi Popularra gehituta, gehiengo absolutua egiten dute, ez? Oso kezkagarria da gertatzen ari den guztia. Alemanian gertatzera doana ez da alde batetik nobedadea, koalizio handia egingo dutelako, baina koalizio handia formatoa beraiek inventatu omen zuten iraganean, ez? Gertatzen zena zen, beste garai batzuetan, koalizio handi hori bartxan jarri egiten zela ezkerrari aurre egiteko, bai? Ezker tradizionalari eta berdek ordezkatzen zuten esparruari, ez? Orain gertatzen dena da, hori martxan jarri egiten dela eskuin muturrari aurre egiteko, baina konstatazioa da, ezkerra ja momentu honetan, naiz eta Alemanian ez den hain gaizki atera, espero zenarekin konparatuta, Die Linke ez da hain gaizki atera, baino ez dauka posizio solido bat, posizio sendo bat konpetitzaile bezala kontsideratzeko modukoa, ez? Eta hor dago nire ustez ere bai, daukagun egoeraren larritasunaren agerpen bat, ez? Eskuin muturra oso azkunde azkar eta handian ari da, baina gero bestetik ikusten ari gara ezkerra ez dela kapaza horri aurre egiteko eta horri alternatiba sinesgarri bat aurkezteko. Eta eskuin muturraren egoeraren atzean zer ikusten duzu, zergatik azten ari da hainbeste? Bueno, nik esango nuke, nire ustez, badago orokorra den fenomeno bat, eta da liberalismoaren amaiera, ez? Urtetan eta saldu ziguten eredu ekonomiko bat, ez duena funtzionatu, mila tertu beharko genuke honetaz hitzaiteko, baina funtsan ez duena funtzionatu, eta ekarri egin duena, beste garai batean, gutxi gora bera, beharrak asetzeko moduko bizimodua zeukan langile klase baten prekarizazio ikaragarria, ez? Eta orduan, haserre dagoen jende horrek guztiak, olako egoeratan gertatzen ohi den bezala, errudunak bilatzen ditu, hori ere nahiko sentimendu humanoa da, ez? Zerbait gertatzen egunean begiratzea behar norden erruduna, zergatik nondik datorren hori, errudunak bilatzen ditu eta aurkitzen ditu bera baino posizio vulneragarriagotan, zaurgarriagotan dagoen jendea. Haien bat etorkinak eta barrak, ez? Eta orduan, sortzen dira haserre eta desesperazio posizio horietatik, etorkinen adibidez, etorkinen kontra diskurso bat daukan polo politiko bat, eskuin muturrarena, pixkanaka azten doana, hain zuzen baldintza horiek areta prekarizatuago agertzen direlako panoraman. Eta beraz azten dira politikoki azten. Fenomeno oso orokorra da Europan, hemen estatu espainolean ere badaukagu, eta gero jakina nik esango nuke fenomeno honi eman behar zaion erantzuna ez dela ematen ari zaiona. Fenomeno honi eman behar zaion erantzuna da alde batetik kordoi sanitarioak, alik eta errestasun gutxien emateko gorrotoaren eta xenofobiaren diskurtso honi, baina gero bestetik ere, ez dugu inondik ere ahaztu behar diskurso hau hazitu egiten dela prekarietatea eta desesperazioaren gaineran. Eta beraz, behar direla politika sozial sendoak prekarietatearekin bukatzeko. Immigrazioa Europako agenda politikoan eztabaidagai nagusietako bat bihurtu da, begibistakoa da. Gero eta zorrotzagoak dira, fenomeno honen aurrean hainbat herrialdeek hartu dituzten erabakiak, adibide garbiak dira esate baterako, Italiako gobernua Albaniara etorkinak eramateko prest egotea, eta besteak beste, hainbat herrialdeek ezarritako mugak, oztopoak, zigorrak, Epatu duzu gainetik bada ere, soluzio bideak zein izan daitezkeen, ezta? Prekarietateari aurre egiteko, eta baina gurera datozen lagun horiekin zer egin, nola gobernatu, ezta? Bai, hain zuzen, nola gobernatu, migrazio politika bat behar dugulako, ez? Eta honekin deusestatu nahi dut, edo indargabetu nahi dut, eskuinak askotan ezkerreko hoi leporatzen digun, zuek mundu guztia sartzen utzi nahi duzu, eta ate irekiak utzi, eta bar, ez, guk migrazio politika bat nahi dugu, baina migrazio politika bat
oinarrituta dagoena giza eskubideen errespetoan, eta migratzeko eskubidearen errespetoan, ez? Lanak entzen digute, delinkuentzia sortzen dute, babes ekonomiko handia jasotzen dute, nola egin aurre diskurso horri, ez da? Bai, nik uste dut buloak, fake berri hoie guztiak zabaldu egiten dizkigutela, eta batzutan nik detektatu dut dire inguruan, ez dakizuk, baina inkluso ezkerreko ideiak eta dauzkanain bat jende hasten da hori irensten, ez? Nolabait egia balitz bezala, zenbat izentzun dugu txinatarrei ez diete zergarik kobratzen, denok dakigunean erabat gezurra dela, orain eta hori beti izan du da gezurra, edo lana kentzera datuzkigu, haizu, nik ikusten dudanez, migrariek hartzen dituzten lanak, dira bertako nahi ez ditugun lanak, ez? Eta bernak, zerbitzuetan, zainketa lanetan, eta barrekoetan. Hemen badaude bi aspektu nere ustez. Bata da, eskubideena, eztabaida teorikoa, eta nik uste dut, alde horretatik bakarrik, jende honen eskubideak, giza eskubideak errespetatzearen aldeko posizio bat zinbestekoa dela, jakina, nola liteke bestela, baina gero bigarrenik ere, ez diezaiogun geure oinari tiro bat eman, ez? Nik uste dute, denok, esan dudan bezala, konstiente gara, egun, daukagun jaiotze tasekin eta evoluzio demografikoarekin bertakoak ez garela nahikoak hemen dauden aktibitate produktibo guzien iraupena bermatzeko. Eta gure inguruan ikusi besterik ez dugu egin behar, ez? Bihar bertan, adibidez, hemen jaioak ez diren guztiak hartu eta desagertu egingo balira, emugan jarriko balituzkete nork hartatuko lituzke gure zaharrak, nork hartuko gintun taberna baten, hori guztiak kanpotik eta horrekatako jendeak egiten du, eta beraz, etorkin horiek beharrezkoak dira gizarte honen garapen sozioekonomikorako, eta ikerketak badaude, asko, erakusten dutenak, beraiek eta beraien gandik jasotzen duguna baita termino ekonomikotan ere, zergetan eta bar, beraien beharrak asetzeko gizarte honek dedikatzen duena, baina handiago dela. Kanariar irletan, egon zara bertatik bertara ezagutzeko migratzaileen etorrera eta egiten zaien harrera, zer nolako esperientzia izan da? Gogorra da, zerenan... El Hierron egon zineten? El Hierron ez, egon ginen Gran Canarian, bereziki adin gutxikoen egoeran zentratzen, eta gu oin 2.000 hilabete egon ginen, orain ez dakit kopuruak zeintzuk izango diren, baina momentu hortan 6.000 adingabeko zegoen Kanariar uartetako instituzioek tutelatuak, eta egoera marrazten dute, egoera jasangaitza dana, ez dagoelako kapazidaderik Kanariak bezalako gune txiki batean hainbeste milaka adingabe hartatzeko eta hartzeko, bestelako soluzio bat bilatzen zaien bitartean, eta gero ez dezaguna ahaztu egoera hori iritsi egin dela onera Euskal Herrira, eta gehien bat Bizkaian bereziki baten ari den egoera norabide berdina daramalako, ez? Hor migrazio zirkuitoen bitxigarritasun bat da, nolabait honea penintsulara eta Kanaritatik eta gero penintsulara salto egiten duten hoien